Ongi etorriak aste honetako saiora. Gaur Saharan gertatzen ari denaren inguruan arituko gara. Arezko erloju bat naiz, loitzapenen dunetan. Azaroan Marokoeko Sahararen arteko gerra berriz piztu zen. Eta gaur ikusi nahi izan dugu gaztek zenbat dakiten honen inguruan eta zenbat ezagutzen duten gatazka honen inguruan. Beraz, goazen galdetzera. Ni ez nago oso informatuta gai horri buruz. Ni pixka bat ze klasean eta justu duela gutxi hitz egin genuen, hori izan zela Espainiako territorioa eta gero Maroko uste dut nahi zuela inbaditu Espainiak utzi behar izan zuenean, eta orduan gudan daramatzate denbora asko. Nik ez dute ez erentzun. Ni ez. Bai, bueno, Gerran daudela, baina, sin más. Sin más, bale. Ba, egia esan ez. ez. Badakizue gerran daudela. Bai, hori bai. Bai, baino gainetik. Hori nik baita ikusi dut zerbait, baino ez dakit zergatik ari den gertatzen eta zer ari den gertatzen. Oso gainetik, la verdad. Osea, ez dakizue gerra hori zergatik den eta nondik datorren eta horren inguruan dakizue zerbait? Eta nortzuk dauden gerran? Saharako jendea, ez? Marokoko ejertzitoaren kontra edo. Ni gerran daudela bai, baina ez dakit nortzuk. Bale, Sahara eta Maroko. Edabideetan honen inguruko zerbait ikusi duzue? Ez, egia esan ez. Ni historian jarri ziguten lehengo egunean bideo bat horri buruz eta hor pixka bat. Berdina, baino telebistan eta ez errez. Ez. Bueno, eske nik ez ditut ikusten. Oso gutxi, ez dute erakusten horrelako gozak. Hori oso gutxi. Ez, bai. Zarako erabiltzen zutela edo horrela, no? Edo lurrak ateratzeko edo. Bai, baino ez dakit orain esaten zer. Igual kolonia edo horrela, ez dakit. Bai, bueno, kolonizatua zegoen eta berez, bueno, Espainiako probintzia bat zen, Sahara. Hau ikasi duzu historian seguro. Kolonia, hori ikise. Ez. Bai. Ez. Bueno, zen Espainiako probintzia bat berez. Badakizu zer den fronte polisarioa? Ez. Uste dut, zetozen, en plan, lortu zutela egitea fronte, ez dakitzen bat kilometroko frontea, igual asmatzen ari naiz, Eta Marokoko ejertzitoa edo zetozela, orduan daramatzate hor frontean denbora asko hortik pasatzen saiatzen eta besteak defendatzen. Ez dakit, Fronte polisarioa da Saharak sortutako mugimendu mota bat bere autodeterminaziorako. Eta martxa berdea? Ez. Hau baita ikasi duzu, seguro. No, seguro que no. Ez. Ez. A mi me suena, bai. Eta badakizue, bueno, orain berriz gerran daude, baina berez suetena sinatu zuten. Badakizue ze urteetan sinatu zuten sueten hori? Ez. Ez da, marka. Ni idea. Ez dakit sinatu dute. Sinatu zuten 91an, baina gero sueten hori apurtu zen berriro duela gutxi, badakizuen hori? Ez. Ez da, no hemos dado. Bale, izan zen azaroan. Beraz, esango zenukete gai honen inguruan informatuak gaudela? Ez, materi, ez daia interesatzen hori erakustea telebistan. Ez, saia ikusi da orain. Ez. Ez zer. Ez, deus ez. Nada, zero. Eta egon beharko genuke. Bai, nik uste baiet. Bai, eske beti gaude informatuak agian gertatzen ari dena Europan eta Ameriketan eta baino Afrikan gertatzen denari buruz ez dakigu ia ez der. Bai, uste garrantzi asko kentzen zaiola Europa kanpoko herrialdei eta gero Europan gertatzen dena da como lo más importante. Eta ez. Uste duzu garrantzitsua dela honen inguruan informazioa edukitzea? Bai, noski.
Bai, asko. Bai, osagian beste motatako informazio asko erakuste dute, baina onerako gauzak ez dituzte inoiz erakusten. Osa, estaltzen da. Agerikoa da gai honen inguruan desinformazio handia dagoela. Gehienek esan dute hedabideetan gai honen inguruan informazio handirik ez dutela ikusi eta dakitena edo ezagutzen dutena batez ere historian ikasitakoa da. Beraz, argi dago honen aurrean zerbait egin beharko dugula. Hasteko ikusiko ditugu azken egunetako albiste garrantzitsu batzuk. Presoak etxeratzearen alde manifestatzera deitu du Sortuk larunbaterako. Euskara atzerrian irakasteko 5 postu atera ditu Etxepan institutuak. Sexu erasoen aurkako protokolo eraginkorrak eskatu dituzte Iruñeko autobus gidariek. Apirilaren 17an ospatzen da preso politikoaren nazioarteko eguna, eta egun horretan presoak aske uztea exigitzeko manifestazioak egitera deitu du Sortuk Donostian, Bilbon, Gasteizen eta Iruñan. Alderdiak konponbide politikoak eskatu ditu arazo politikoentzat, eta preso politikoen aferari irtenbidea emateko eskatu du. Hain zuzen ere, larunbatean egindako agerraldian manifestaziorako deia egiteaz gain, askatasuna izeneko adierazpena aurkeztu zuten Sorturen Kontseilu Nazionaleko kide Kizkitza Gilde San Bizente eta Aimar Altunak. Horiekin batera ziren euskal preso politikoen eta euskal ieslari politikoen kolektiboko hainbat kide. Halaber, esan dute azken hamarkadan ezker abertzaleak eta euskal gizarteak gatazka bideratzeko urrats erabakigarriak egin dituztela, eta baldintza eta adostasuna nahikoa sortu direla Espainiako estatua konponbideari heltzeko. Bide horretan, elkarbizitza demokratikoak preso politikoen askatasuna eskatzen duela nabarmendu dute, eta gizartea mobilizazioetan parte hartzera deitu dute. Etxepan institutoak euskal ikasketetako 5 irakasle postu atera ditu datorren ikasturtean euskara irakasteko atzerrian. Frantzian, Alemanian, Georgian eta Estatu Batuetan daude atera dituen lanpostuak, eta apirilaren 30 arte eman daiteke izena. Eskolak unibertsitatean emateko dira. Parisko Sorbonne Nouvelle eta Sorbonne Unibertsitateetan, Berlingo Unibertsitate Askean, Leipzigeko Unibertsitatean, Tbilisiko Unibertsitatean eta Chicagoko Unibertsitatean daudena atera dituen postuak. Euskara eta euskal kulturako irakasle postuak dira 5, oinarriak eta baldintzak Etxepare Euskal Institutuaren webgunean daude. Iruñeko autobus gidari batek jasandako sexu erasoa salatu zuten pasaden asteartean egindako elkartaratze batean. Bozeramaileek azaldu zutenez, martxoaren 22ko gaueko 11:20 gutxi aldera gertatu zen erasoa. 16. linearen azken bidaian, gizon bat autobusean sartu zenean gidariarekin bakarrik bidaiatu nahian. Haren atzean eseri zen konotazio sexualeko jarrera izanik. Gidariak protokoloari jarraitu zion eta autobus guztiek duten izu botoia aktibatu zuen, baina ordu horretan basean inspektore bakarra zegoen eta urak ez zuen alarma sumatu. Langileak poliziaren aurrean salatu zuen bidaiaria, eta enpresa batzordeak sexu erasoa izan zela salatu du. Gaur gurekin hitz egitera etorri da Maite Ramos, Saharako Kabiak elkarteko zuzendaria. Kaixo Maite, zer moduz? Kaixo, ongi. Eskerrik asko etortzeagatik. Esogatik. Saharako egoera hitz egiten hasi aurretik gustatuko litzaidake pixka bat azaltzea zer den Saharako Kabiak elkartea, ez? Nola sortu zen, zergatik eta zuen helburuak batez ere. Gu batez ere gara elkarte bat esan dezakegu bere helburuak direla kulturalak, ez? Gu badugu harreman kultural bat Saharako kanpamentuekin, han badago, estatu mailan badago beste elkarte bat, Bubixer izenekoa. Bubixer elkarte honek baditu liburutegi sare bat kanpamentuetan. Han lan egiten dutena dira liburuzain saharauiak eta egiten dutena da nolabait irakusaletasuna bultzatzea, bai? Eta guk hemen Nafarroatik sortu genuen beste elkarte bat nolabait independentea gara, Bubixerrekiko,
baina, bueno, helburu berdinak ditugu, bai berezitasuna da ere gure kultura, euskal kultura erean, norabait, zabaldu baino, ezagutarazten dugula, badaude ume batzuk etortzen direnean udan, batzuk familia euskaldunetan joaten dira, euskaldunak dira, euskara ezagutzen dute, eta gainera Euskal Herria eta Sahararekiko beti elkartasun eta harreman handia izan da, ez? Orduan alabait, guk egiten duguna da, Saharako kabien bitartez, haran Euskal Herria ezagutaraztea, eta gu hemen egiten duguna da, Saharan dagoen egoera eta kultura ere zabaltzea, ez? Orduan, zer egiten dugu? Egiten dugu eskoletan, liburutegietan, kanpainak, laguntzeko Saharako umei, bai liburuak, bigarren eskuko liburuak saltzen eta diru horrekin laguntzen dugu liburuak edo liburutegiak egiten, edo dituzten ekintzak laguntzen, liburuzainen soldatak pagatzen, eta gero badago ere liburu batzuk Saharari buruzko gaiari buruz lantzen dutenak, eta hori ere saltzen ditugu, eta guk egin ditugu zenbait lan hemengo eskoletan eta liburutegietan. Eta nola izan da elkartea sortzearen prozesua? Oztopo asko aurkitu dituzue prozesu hortan, edo erraza izan da, nolakoa izan da? Ni joan nintzen voluntario Bubizer elkarteak eskatzen ditu voluntarioa joatea han lan egiteko, ez? Normalean dira 15 bat egotea, edo, luza dezakezu egonaldia, baina normalean dira 15 egun han egotea voluntario. Eta joan nintzen proiektu batekin, Kamixibai proiektuarekin, hanen liburu zainei ikastaro bat ematera, jakiteko nola maneiatzen den butaia, Kamixibaia. Kamixibaia da ipuin metodo bat ipuina kontatzeko, metodo japoniar bat. Eta, ara joan nintzen, maite mindu nintzen proiektuaz, eta esan, hemen Euskal Herrian hau egokitu behar dugu, eta hitz egin nuen haiekin abegarazoak egongo ziren, zerbait independientea, baina haiekiko harremanak izaten, eta sortu genuen kabiak. Independientea gara, baina, adibidez, ni nahi zubia, ni nahi Bubizerrekoa eta nahi kabiakoa. Orduan, ni nahi zubia, ez? Baina hori, guztiz independientea gara. Ni bai, bi bazkidetza dudala, bai Bubizerrekoan eta bai honetan. Eta arazoak ez, egia esan, jendea argaro egiten zaio, guk eskatzen dugunean dirua liburutegia montatzeko, liburak erosteko. Beti jendea, lotzen du, errefusiatuak eta dilistak eta arroza. Ez, arroza eta olioa, Eta egia esan, adibidez orain gerra garaian daudela eta COVID eta garai honetan, Bubizerreko han ibiltzen diren liburuzainek kriston lana egin dutela eta egiten ari dira liburuzainak. Hezkuntza emozionala lantzen, umeekin egun osoa aktibitatea, jarduerak, ezberdinak egiten ez egoteko umeak kezkatuta bere aita edo bere osaba edo bere anaia daudelako, gerran, eta orain ari dira lan ederra egiten umeekin, ez? Orain aipatu duzu gerran daudela, orain hitz egingo dugu horren inguruan eta azaroan gertatutakoaren inguruan, baina hori baino lehen gustatuko litzaidake pixka testuinguruan jartzea, ez? Nondik dator Maroko eta Mendebaldeko Sahararen gatazka hori? Esan dezakegu aspalikoa. Marruekos, kokatzeko, denbora laburra dugu, baina kokatzeko, Mendebaldeko Sahara, agian 17 mendetik ibili da eskuz-esku, ez? Afrika osoa bezala, ez da? Banatu zuten Europan, badakizu 19. mendean, lehenagotik ere bai, baina, nonbait kokatzeko edo zentratzeko, ez da? Badakizu Afrika nola dagoen konpas eta erreglarekin han zatikatuta, eta, banatu zuten Europarren artean Afrika eta, Estatu Espainola hartu zuen Mendebaldeko Sahara.
Han lehenago bizi ziren nomadak, tribu nomadak, egun, bueno, haiek muga, gu bagoaz, gure gameluak, hauntzak eta joaten diren tokira, ezta? Bueno, eta Estatu Espainolen esku egon zen 1975 arte, Franco hil. Garai horretan, Franco hil, bueno, urte horietan, Marruekosek eskatu zuen, berarentzako, Mauritania ere baina zuen, sinatu zen tripartito ditzen zirenak, 1975ean, uste dut, bai? Eta, pues hori, nahi zutena zen, Mauritania eta Marruekosek, nahi zutena zen, nolabait Sahara, administrazioa hiru potentzien artean banatzea, ezta? Eta bitartean, eta Marruekos ikusita, pues bai, ez dakize, Franco hiltzen zela, bueno, garai horretan, antolatu zuen ibilaldi berdea ditzen zen, ezta? Eta han, ja, de facto, bidali zituen teoriaz zibil batzuk, bai? Baina ejertzitoa zegoen atzean, ez? Han sartu ziren, Estatu Espainola utzi zuen herri saharauia han bakarrik, Marruekosen esku, abandonatuta. Teoriaz Espainiarrentzat izan zen beste probintzia bat, hori zen ezberdintasuna beste kolonialismo mota, beste herrialdetan koloniak ziren. Estatu Espainolan, kolonia sentimentuarekin, baina Estatu Espainoleko beste probintzia zen, ez? Ez zen kolonia bat. Bueno, nahiz eta jendea tratatu, badakigu nola tratatzen zuten, baina berez administratiboki ez zen kolonia bat, zen beste probintzia bat, Malaga edo Badajoz bezala, ezta? Edo Canarias ere Afrikan dagoela, esan koka dezakegu, edo... Bueno, orduan momentu horretan gerra pizten da, Marruekosek erasotzen du dena, napal denetarik, jendea joaten da, garai horretan, zenbat jende ospa egingo zuen, 4.000, 5.000 pertsona basamotuan, umeak, amak, emakume haudunak, zaharrak, basamotutik, bitartean bonbadak eta egiten, eta eskerrak Argeliak utzi ziren orain bizi diren tokian, ez, Tindufen. Bitartean Marruekos, urte hauetan, hori, jarraitu zuten gerran, Mauritania ere bai, baina Mauritania utzi zuen gerra urte batzuk, uste du 1979an, uste dut, utzi zuela gerra, espero dut ezokertzea gutekin. Utzi zuen, bai, gerra, eta ja bakarrik ziren bion artean, ez, Marruekos eta Sahara. Esan behar dut, momentu honetan, oraindik, ez da egon deskolonizazioa, oraindik Sahara, mendebaldeko Sahara, teoriaz, nazioarteko eskubidearen arabera, bada, Espainia da administratzailea, teoriaz, oraindik da, izango da, Afrika osoan deskolonizatu ez den bakarra. Nahiz eta Marruekos okupatuta egotea eta esatea berea dela, baina hori ilegala da, nazioarteko eskubideen arabera hola ez da, eta hori bakarrik ikus behar da hemerotekan eta hola da. Eta, eta gerra egon da, 1981 arte, egon zezueten bat, onuk zuzenduta, sortu zen odun batzorde bat, bai, esango dut izena, zeitzateratzen barkatu, begiratuko dut. Sortu zen, bai, MINUSO, zitzaidan teratxe barkatu, bai, MINUSO da Misión de Naciones Unidas por el Referéndum en el Sahara Occidental, hori dira sigla guztiak. MINUSO sortu zuen onuk, nolabait bideratzeko deskolonizazioa eta referenduma. Herri saharauiak zer nahi zuen, bai?
Marruekos menpe egon, independiente egon, autonomia, bueno, haiek ez da egon deskolonizazio bat. Batzorde hori edo, bueno, talde hau, ONU sortutako talde hau, MINUSO, hor dago Mendebaldeko Saharan, ez errefuxiatuen eremuan, badago Mendebaldeko zonalde okupatuan, esaten dena. Oraindik ez da egon referenduma, oztopatu da, historia Marruekose beti izaten du zenso. Karo, ze egin du Marruekose? Marruekose egin duena izan da, kolono marrokiarrez osatu eta bete zonalde osoa, Mendebaldekoa, ezagut dago hori kolonoak beteta. Odun berak nahi duena zer da, zenso bat, ze zenso? Zensatu behar dituzu, zuk eraman dituzun zure herritarrak, ez hori dira saharauiak. Nahiz eta seguro batzuk, saharauik izan, han jaio direlako, ez, ume horiek, baina odun beti biltzen dira, hori, zenso gora, eta ez du nahi, klaro, ez du nahi. Eta bitartean, urte hauetan, egin duena izan da, munduan dagoen herri harresi handiena, bai? Zatikatuta dago. Eta, bueno, urteak pasatu dira, tinkatu du egoera beti Marruekosek, Mendebaldeko Saharan bizi diren egoera oso latza da, errepresio handia, desagertzen da jendea, sartzen dira edozein etxetan eta jipoitzen dute jendea, berdin zaie emakumea, gaztea, zaharra, berdin zaie, atxilotzen dute nahi dutena, jendearekin pasatzen dira pilo bat, jendea ez dute uzten lan egiten, odun langabezia handia dago, ikasketak egiteko ere zailtasunak, odun bertakoek dira paria batzuk bere herrialdean, bai? Eta egun osoa gainera beldurtuta. Zen ez dakizu, sartuko diren, edo botako zaituzte zure etxetik, bai? Bitartean, badaude, ihes egindakoak montatu zuten guk ezagutzen ditugun kanpamentuan Tindufen, Argeliari esker daudela, orain jaz dira 4.000, joan zirenak edo 5.000, orain bizi dira 180.000 pertsona gutxi gora beran, dira kanpamentu bat 5 wilaia edo 5 probintzietan banatuta. Eta, bueno, ezagutzen duguna, tinkatu da egoera, urrian Arresian eta Mauritanian artean badago zonalde bat Polisario kontrolatzen zuena, eta da paso bat, bai? Paso horretan, Marruekosek erabiltzen du pasoa denetari pasatzeko. Segetatzen da Mendebaldeko Saharan, hor badagoela kriston aberastasuna, baliabide ekonomiko ikaragarriak, badaude fosfatoak, arrain bankuak ikaragarriak, egin dira ere ikerketak dagoen gaza, uranio, bueno, badira ere begiratzen zer dagoen. Noski, area ere ari dira laputzen, Kanariesetara eta hori bidaltzen dute, hondatzak berritzeko area ere ari dira laputzen, Mendebaldeko Saharatik, ari dira haien hondatzak hondatzen eta eramaten area. Odun da, zonalde bat oso aberatsa, bai nekazaritza aldetik, bai arrantza, bai baliabide mineralak eta turismo ere izan daiteke zonalde oso ona turismorako. Odun ez dute nahi utzi, noski. Gainera Marruekosen badu Frantzia eta Estatu Batuetako laguntza, odun hori, zer egin behar dugu. Zer esan behar nuen, hori, pasu horretatik segetatzen zen, Marruekosen Mendebaldeko Saharan laputzen zutena, ari ziren pasu horretatik kamioiak eta kamioia pasatzen. Laputzen diguzu eta gainera gure muturren aurretik ari zara pasatzen dena. Eta gainera pasu horretatik pasatzen da denetarik ere. Amatrafiko, droga, pasu horretatik Marruekosek usten du pasatzen ere denetarik. Ez da bakari baliabide ekonomikoak. Pasu horretatik pasatzen da denetarik. Odun, ekintzale batzuk urrian jarri zirenan, eta egin zuten, zeraldiak,
mendik ez zarete pasako. Odun Marruekosek erasotu zuen, eta odun ja Polisario esan zuen, azaroan, onaino ailegatu gara. Daramagu uteak eta utea, 1981-tik jasaten zuen jasarpena, eta ja, aski da. Orduan, Marruekosek zueten hautsi zuen, esan duzun bezala azaroan, eta orduan orain zein da? Zibilak erasotze. Eta orduan orain zein da egoera bertan? Odun, egoera bertan, zer da, Polisario erabaki zuen zuetena puskatzea. Marruekosek esaten du, Polisario izan dela puskatu duena. Baina, Polisariok erasotu zuena izan zen arresia eta dauden soldadua, militarrak eta zibilak ez ditu erasotu. Izan da, gerra beste talde militar batekin, beste ejército baten kontra. Eta daude, oraindik. Egon dira lau baja, saharuen artean, eta Polisariok esaten du, Marruekosek ez du esaten, ez du onatzen, baina haiek esaten dute ere bestaldean egon direla lau eroriak, lau hil. Eta nola eragin du pandemiak aipatu ditugun errefuxiatuen kanpamentu hauetan? Lehenengo momentuan, hemen konfinamentua egon zenean, hori da, iaz, haiek ere konfinatu zuten, horko medikuek eta hori, hasi ziren banatzen gel hidrogela, sortu zuten alkohola eta banatu zuten jendearen artean, eskatu zioten jendeari ez ateratzeko etxetik ahalik eta gutxien, eta itxi zuten kanpamentuak. Ez zituzten utzten, badute harremanak Mauritaniarekin, familia dutean, eta itxi zuten kanpamentua. Tindufearekin, Tinduf da hiri bat ondoan dagoena. Han ere itxi zuten kanpamentuak. Egia da, nahiko oso ongi antolatuta dute olako pandemia edo besti zurrite bat baldin badago. Esan dizut da, kanpamentua handi bat, eta badaude bost provintzia bezala, bai? Guilaiak deitzen direnak. Eta guilaien artean badaude kilometro batzuk. Egin zuten oso ongi pentsatuta. Saiesteko COVID, edo zein izurrite, edo eraso bat, edo nahiko distantzia dutean haien artean. Egia da, gremanak dute haien artean, egoera normal batean, baina izten baduzu, nahiko ongi antolatuta dago. Eta lotu zuten iztea eta ez kutsatzea inor. Baina hemen deseskalatze egin zenean, hemen Europan esan nahi dut, haiek ere ireki zuten. Ikusita ez egoela kutsa edo egon bat ziren gutxi edo kontrolatu zuten, ez dakit 30 izan zituztela edo gutxiago. Lehenengo momentuan, eta kontrolatu zuten, nahiko ongi, baina ireki zutenean, hori. Zer gertatzen da, han ez dakite gaixotzen denean pertsona bat COVID-en ala ez. Ez dute PCR-ak, ez dute probarik, ez dakite. Bakarrik izan duten kontrolatzeko modua izan da erioz tasa registratu. Eta konturatu da erioz tasa handitu dela. Odun esan dute, estadistikara hori dute, odun kontrolatu dute zenbat hil egon diren beste urtetan eta orain, eta esan dute, hemen erioz tasa igo da. Ergo COVID erasotu du. Eta haien ez dute hemen dugun medioak. Umeak bai joaten dira maskariarekin, baina maskariak etxekoak, ez dute hemen bezala egunero aldatzeko, ez dute botikak. Nian egon naiz eta ez duzu parazetamol bat hartzeko buruko minaz edo jakeka baldin baduzu edo anginak edo zebait. Hori bai, orain ailegatu zaigu asteburu honetan, albiste ona, eta Argeliak eman ditu 5.000 txerto. Jende gehiago bizi da, baina gutxienez zaharrak eta gaixorik, dagoen jendea kronikok eta hori babesteko izango dute, edo gutxienez medikoak ez dakit nola banatuko duten, ez? Badakigu 5.000 dosiak ailegatu direla, oparitu duela, ez, Argeliak, eta ez da gutxi. Eta egoera honetan, gatazka honetan, zeintzuk dira orduan Saharar herriaren
etxai nagusiak eta ze papera jokatzen du Espainiar estatuak gatazka hontan? Etxai nagusia Marruekos, zalantzari gabe, gainera Marruekosen nahia ez da bakarri Mendebaldeko Sahara izatea. Haiek deitzen diote Marruekos handia, nahi dute Magreb osola hientzako izatea. Hori izaten dute, ez daki zeutetatik, hori dela Marruekos osoa. Eta haien badute ere espiritu kolonial, hola, ez? Etxai nagusiak, bueno, pues Marruekos batez ere, baina, karo, atzean interes asko daude. Badago Frantzia, badago Europa bai dagoela, ematen du Sahararen alde dagoela, baina ez du ezer egiten benetan laguntzeko. Eta nik, eta hodera nire hausnarketa, zein da etxai nagusia, aberastasun handiak dituztela haiek. Eta herri txikia dela. Odun, potere handiana duena, segin nahi du, baliabide horiek usteatu eta haien gelditu. Odun, ez da, teoria ezen izan behar etxai handia, zure aberastasun handiak izatea, baliabide handiak izatea, baina kasu honetan bihurtu da etxai horregatik. Izango behar zen, herrialde bat ez egoela ezer bere herrian, bere lurran edo bere itsasoan, bueno, independentzia izango zuten aspaldiko partez. Zein da etxaia? Pues herri txiki guztien etxaiak, ez? Mendebaldea edo herri garatuak, ez? Haiek nahi dutena, ez da nahi dute guztia. Eta Estatu espainola, ez galdetu didezuna, utxikeria. Utxikeria. Hemengo ez, barkatu, Estatu espainoleko errege alkatzen da Marruekoseko erregarekin, bere aita deitzen zion anaia edo lengusoa edo daki ze izena erabiltzen zuen Marruekoseko anaia erregarekin, pues ja, esaten duzu, barkatu, utxikeria, utxi dute abandonatuta. Estatu espainolean bai egia da, herria, badagoela zerbait Saharako herriarekin, berdin zait, Asturias, Andaluzia, herriko jendeak bai baduela elkatasuna, eta hola ikusten dugu nola umeak etotzen dira udan, badaude elkate pilo bat ia herrialde guztietan, probintzia guztietan badaude Sahararen aldeko lagunak, jendea mugitzen da, egiten dira manifak. Estatu espainol osoan, bai badagoela elkatasun sentimendua edo nolabait zorretan gaudela, ez? Edo zorretan daudela edo ez dakit, balago olako sentimendua, ez? Euskal Herrian nik uste dela elkatasuna, ez? Sentitzen gara anai arrebak bezalakoak, ez? Eskatzen dugulako gauza bera, edo hori, ez, autodeterminazioa nahi dugu, berdi, sentitzen gara pixka bat, hola, ez, anai arrebak bezala. Baina gobernua abandonatu du. Teoria ez da administratzailea. Eta utzi du Marruekosen eskutan, jarraitzen dute lapurtzen hor dagoen guztia, inok ez du ezer egiten. Daude basamotu batean, ez basamoturen basamotua, han ez dago ezer, harriak, ez dago ez da area, oso basamotu latza. Eta han gero eta janari gutxiago dago, botikak ez daude, eta inok ez du ezer egiten. Eta pasatzen dira urteak, eta jendea nekatuta dago, gazteak daude nekatuta. Behin entzunio bati, bizi dira urrezko kaiola batean. Bai, bale, ez urrezko zentzu aberastasuna bezala, baizik eta ematen du libre daudela, zen zuba zara eta libre zaude, baina ez da egia. Ezin zara joan zure herrira. Bai? Odun daude txoriak bezala, oize polita gure kaiola, baina kaiola bada, nahiz eta oso polita izan, kaso honetan ez da polita, da basamotu bat, ematen du libre zaudela, ateratzen zara zure jaimatik edo zure etxolatik, eta ez dago inor zure zain edo zuarrapatzeko, kartzelara emateko, torturatzeko, mendebaldean dauden bezala,
baina ez duzu botikarik, ez duzu lanik, ez duzu etorkizunik, ez duzu... Ezin zara bueltatu zure familiarekin mendebaldera, zaude, azken finean preso. Gu kastero egiten dugu kaleko enkesta bat eta galetzen diegu gaztei asteko gaiaren inguruan, ez? Eta aste honetan gai honekin ikusi dugu gazteen artean desinformazio handia dagoela. Gehienek esaten dute ez dutela edabideetan gai honen inguruko ezer edo gutxi ikusten, ez? Ze jarrera daukate edabide gatazka honekiko? Isiltasun oso. Marruekosek badu kriston indarra horretarako eta lotzen du kazetariak, medioak isilaraztea. Gerra piztu zenean bai egon zela olako egun batzuk, aste batzuk, agertzen ziren egunkarian, teleberrian, telediarioan, agertzen ziren albistia, baina orain ja. Zu piztu telebista, irakurri edozien egunkari, ja ez dago. Odun horregatik adibidez Nafarroan antolatu dugu Saharan aldeko elkarteek antolatu dugu koordinadora bat, pelmada emateko. Odun ari gara ekintzak egiten etengabe gutxienez ateratzeko. Aste santua baino lehen, ia betero edo 15 aldira egiten genuen konzentrazioak, zenbait herritan edo hiriburutan, egin genuen manifestazio handi bat otsailaren 27an, eta orain bildu behar gara, abertze egiten dugu, zen konturatu gara, berriro isiltasun osoa. Orduan, desinformazio hau esango zenuke orokorra dela edo gazten gauza dela edo... Orokorra. Jendeak ez daki, ez da bakai komunikabidetan, testu liburuetan ez da agertzen, ez da... Jendeak ez du ezagutzen, ez da non dagoen, ez daki agian, ez da kokatu non dagoen. Da herri bat, gainera, bigaren... gu euskalduna garelako, baina gure bigaren hizkuntza ere da gaztelania, haien kasuan gauza bera. Aldarrikatu zutenean, haien burua estatu bezala, onartu zuten jasania, arabiera, eta bigaren hizkuntza gaztelania izatea. Herrialde bat gaztelania dutena hizkuntz bezala. Eta ez gobernuak, ez estatu espainolan, inok ez du kontuan hartzen. Han badagoela herrialde bat gaztelania duena hizkuntza bezala, zikera harreman hori izateko edo ez dakit nola esan. Kazetaren munduan berdin. Gerra, Armenia ere bazegoen gerran, eta gerra pizten du nola baiteko beldurra edo jakimina edo... Eta bai, eman zuten albistea, baina ja orain, jarraitzen dute gerran, COVID-o dute, hori ere ez dute, ez dakigu Afrikan ere ze COVID maila dagoen, inok ez du ez esaten. Dago Afrika, ez? Eta orduan ja, pixka eta amaitzeko, guk ze baliabide dauzkagu Sahara herria laguntzeko eta zer egin dezakegu horretarako? Lehenengo eta behin, nik esango nuke informazio ematea. Egunero, agian ezin da eman, baina jendean nekatzen da ere, baina COVID-arekin da eguneroko pelmada, eta dago egunero. Agian ez nekatu jendea, baina bai noizbehinka informazioa, baina bakarrik gerra daudela, ze egoeretan daudela, hemen badugu, hurbil, hemen badago jendea Nafarroan Saharaui denak, badago komunitate bat, hemen badaude Berriozarren bertan familia uste dut bat edo pare bat, Algoitzen badago komunitate handi bat, beste herrietan ere bizi da jendea saharauiak, ez dakit, elkarrizketak, ezagutzea bere kultura, adibidez gure ez da bakarrik hori esaten dudana, gerra daudenean, pakean daudenean, da jendea gainera oso paketsua, pakea maite dutena, ez duten maite gerra, ez da pentsatu ere, bakari haiekin egotea da gatozka bat eta ikustea ze jende mota den, ze herri mota den. Izan dira beti nomadak,
Odun, pues, haien erritmoa, jende paketsua, maite duen atearen inguruan, egotea 2-3 ordu edo norekin hizketan, harrera ona egiten dutena, ez dizute begiratzen ze koloetakoa zaren, ze hizkuntzetan hitz egiten duzun, sartzen zara bere etxean eta konbidatuta zaude, odun da jendea pakea nahi duena, ez? Pakea nahi duena. Eta ze egin dezakegu, pues hori, ezagutaraztea haien egoera, daramate 45 urte luze, basamotu batean batzuk eta beste batzuk errepresioa jasaten, ez? Eta duela gutxi arte bazen probintzia bat, Badajoz bezala. Eta orain guztiz ahaztuta, bai? Eta dago Kanariasen parean, ezagot, Kanarias ere Afrikan dago, ez bazaigu ahazten. Eta Melilla eta Ceuta ere bai. Eta Estatu Espainolari ez aio ahazten Ceuta eta Melilla, ez da Kanarias. Eta Sahara bai, eta Sahara zuzen, kristona beraztasuna dago. Ez dute esaten horrekin, Estatu Espainolak kudeatu behar duela, baina Afrika osoa independentzia, bueno, batzutan da paperean, gero benetan ez dakit independentean diren, ez, baina, bueno. Pues batez ere, haien egoera ezagutaraztea, nola dauden, bai kanpamentutan, bai represioa, zen hori ere ez da kaleratzen, badago kriston errepresioa, kriston torturak, eta ez da ezagutzen. Eta ez da ezagutzen. Bueno, Maite, mila esker etortzeagatik eta egoera hau ezagutzera emateagatik. Bale, zuen mila esker ere. Guazen orain agendarekin. Asteazkenean, Kiss the Ground filma proiektatuko da geltokin arratsaldeko 6:30. Sarrera doan izango da, baina izena ematea beharrezkoa da. Ostegunean, Elisabet Dubal transaktivista eta idazleak bere liburua Después de lo trans aurkeztuko du Katakrak liburu dendan. Aurkezpena arratsaldeko 5:00 izango da. Ostegunean ere, Harrotuguneak timba poetiko antolatu du arratsaldeko 6:00. Plazak mugatuak direnez, izena eman behar da. Ostegunarekin jarraituz, Iñaki Alforja Sagonek zuzendutako biziprest dokumentala estreinatuko da Golen Baionan arratsaldeko 7:00. Euskaraldiaren aritik eta Lau Nafarren bizipenak ardatz harturik, Nafarroan euskarak pizten duen sentimenduen irakurketa bat iradokitzen du dokumentalak. Sarrera doan izango da. Ostiralean, Kimberly Tell artista gazteak kontzertua eskainiko du Zentral Cafe Antzokian arratsaldeko 7:30. Sarrerak 10 euroko prezioa du. Larunbatean, bigarren eskuko arroparen trueke eta salmenta azoka egingo da goizeko 11:00 aurrera geltokin. DJ Marti Katanga plateretan egongo da bitartean. Larunbatean ere, artisau azoka antolatu da auzotegin. Goizeko 10:00 eguerdiko ordubiak arte iraungo duena. Larunbatarekin amaitzeko, Gaztediaren etxeak gorputz perkusioko eta eguneroko perkusioko tailerra antolatu du Txuse Gilaz perkusionista, dantzari, aktore eta pedagogoaren eskutik. 14 eta 30 urte bitarteko pertsonentzat zuzendua egongo da. Arratsaldeko 7:00 laurden gutxitan hasiko da eta doakoa izango da izen ematea. Igandean, Xabi Frankesa humoristak Eskozia izeneko ikuskizuna aurkeztuko du Totem Aretoan. Eguerdiko ordu batean izango da. Sarrerak aurretik erosita 15 euroko prezioa du eta lehiatilan 18. Asteartean, Mendillorriko Zibiboxean Dorian Gray film klasikoa proiektatuko da arratsaldeko 7:00. Sarrera doan izango da eta lehenago izena eman behar da. Eta hau izan da dena gaurkoz, baina gogoratu hurrengo astean itzuli.